Bueno, eta zure ume garaian nola gogoratzen duzu? Nolako giroa zeneukaten kalean? Primeran. Beste neskekin, mutilekin, jolasten zenuten... Jesus, fronto ja. Zenbat pala puztagaitu itunik, Kasaresen etxian, itezun Juan Zerraia, Juan Lizarraldek esaten dizuten hori, itezun eta bi hola zikin batzukin hola iteziguten pala. Eta jote ginen, plazara, han jolazte geno, pelotan dala, saltoka ginala, ez ginen asko, baina nik esango jo, nik asko kalian ez nahi zibili. Ez que ez dakiz ze pasako zan, baina beti, erote zan bat eta, ai, bat jote zen etxea eta, ai, zer dezu? Horrek lan hau. Eta ne kulpa beti. Ni ez nizan ona izango, baina nahi beti kulpa. Eta orduan ne amak ez hiltzeatikan hor, azarren horrekin eta herritan, ezatez, bebita, etxea eta kitxo. Eta ni kanpuan asko ez egin. Gero, ez zegoen hemen, erderan ez zegoen eskolikane. Ni peunen nolado, peunean, hor, beste etxia zegoen, hango alabak euskola bat zaukan, ara jote ginen, zure aitat horiek jote zian frairete da. Eta segituan, hor jote ginen, eta beste gauza, peino gero hasi zan, edade bat. Eskola gehiago zeuden, ez? Fraileak zeuden? Bai, frailea zeuden, gero peunekua esate genuna, eta gero zeuden bi publikak. Zegon, korokuak zen maldan, nola, zu badak zunun bizi zan Jerobi? Jerobi ez. Bueno, bakizu Beltran nundan, jo segituan, lehenbiziko etxa, eskurita, bai, lehenbiziko etxa, euskubita, hor bajo, hartan, Gazainaga bizi zantokin, hor egon zan la eskuela del koro. Eta Carmenekua, segon nola farmazia, beste etxia atzia. Merino, beren etxia. Ez que Merino hori zuten gerra eta geroztik, oire, olado, utziko dugu hori. Bueno, peino hori indute eta hor zegoen. Eta hor zaukaten, bajuan hor nola doain, los gemelos da taberna, itxila dago. Bueno, pues hor zaukaten, edubik izan anzak, bere aitak almacen de piensos. Eta goiene altzan horre beste etxe batian, bere almazena gero etxe bat intzuten beha bizidan tokin, horre almazena zaukaten, eta almacen de piensos zaukaten hor Juanitok eta... Zu eskolara joan zinen zu? Ni peunekua. Baino gero, gero... Andereñoa goratzen zu, Andereño zintzen? Maria Dolores Elizalde. Oan hila da monja zan, eta hua hila da. Oaz jontzan murgia da. Karmelita deskaza. Baino beste, Ana aizpa badauka, dagola Zumaian. Zer gaude, 16an, ez da? Bueno, pues emeretzian ingoitu, 89 urte. Eta harrengana joten naiz. Zure aitak ezautzei ditu. Egun batean esan nion zure aitak, hau, ez dituz, ez dezula ezautze, bai gizona, Dionisio eta Estefani, ez dezula. Eta egun batean zegin nion, eman nion, rekordatoria hilena, aber hau, zure amen launa santa. Aber, bai, hau zautze, hau da, Estefana ba, bueno, nik ez nakin, bueno, pues ya está, hori, holaxe, iten dugu, gure tertuliak. Peino gero, bakizu pasatzen dan, hemen etzegon eskolikan erreran. Etorri zan gero, oandikan pasaidare, la Anunciata etxan etorri. Hemen mexikanak ez dare. La Asunción bai, ez? La Asunción bai, ojo, Asunción ezin zan, Juan norbait, Nire ama egon duzan Asuncionen baino igandetan. Bakarrik, ezke han joan behar zan oso haundila zian, dire asko behar zan. Eta hor dunez, nire amak bialdu ziren a las hijas de la Cruz errenterira. Eta han inun nire linbiziko estudioak, eta gero Donostira etorri nintzen inun nire karrera eta bukatu nuen. Eta gustora joten zinen eskolara, bako giroa zenokate? Oso ona, primeran. Eta gainea, nire ezkagaztiak 12 urtekoak eta hola, primeran, ibiltzen ginen, errenteian pasan, eta gainea zaukagun uniforme bat oso polita genaukan. Dena beltza, baino gero hemen, kuello zuri jakin, eta laxo gorri bat. Eta gero, sombrero bat apaizera bezalakoak, beltza guare. Así que gure kapakin eta hola, uniforme oso polita zan. Bai, osea, gero ani bilin izan, gero Donostin bukatu nitun, eta 19, bai.
emezortzi urtekin palazioak izu eskola nola gartzezan, el palazio. Pues hande inoak esan ziren, joten niko nintzen launtzea. Eta estudiatzen nahi nintzen joten nintzen launtzea. Ordua librena eskazkinta joten nintzen.